Mikelen desagerketak eta heriotzak galdera ikur asko ditu oraindik, argitu gabeak. Eta iluntasun horientzat argitasuna, erantzunak eta azalpenak eskatzea ezinbestekoa da. Porque la memoria, la reparación y la justicia que reclamamos siempre para todos quienes han sido víctimas de la violencia, en este caso se tiene que concretar en esclarecer definitivamente el caso Zabalza. Duela 35 urten egiten genitun galdera berberak, gaur egun erantzun gabe jarraitzen dute. Egia, bere izen onaren reparazioa eta betiko ere ez gertatzeko bermea izatea.